Iepa lagunok, ongi etorri lastotxapelen kanalera, ongi etorri. Atxo egin behar nuen zuzeneko honetara. A ber, zuzeneko gaizatez Uztailaren 30ean egin nuen, asmoa zen egitea Uztailaren 29ean, baina test froga batzuen erruz, joko baten test froganen erruz azkenan ezin izan nuen egin eta jogatu behar genuen kanpaina bat gutxien kontrolatzen nuen fakzio batzuk aukeratuta, zentz atera zitzaigun eta beraz, ba, joango gara ikustera nola funtzionatzen duen eta hartuko dugu kasu honetan bide. Hasierako arma izango litzateke zentzen malditoak, zentzen kaos garlariak, zentzen garlari barbariarrak, bi garlari barbariar, zentzen salditeria astuna eta zentzen engendroa. Horretaz aparte, zentzen azpian dauden fakzioak, hau da, menperatzen badugu fakzio oso bat edo zuntzita dugu fakzioa edo gure menpekoekin, erduan lortzen dituzte barrera puntu gehiago. Osea, zentzek duen gauza hona da mina jasateko garaian, lehen da bizit daukate botere bat, eta behin botere hori zuntzitzen denean hasten dira gasaten min erreala, baina hori ere joaten da pizkanaka pizkanaka berpisten transformazioari sarrera edo dauka onurak izaten dituzte magia nola da? Magia izea altuak daudenean armada jasaten dituen galpenen zatibak bihurtu daitezke bataila almak eta zentzen teletransportatzeko gai dira. Horretaz aparte, bilitzek eta besteak oparitzen dutena lapurtzen dute beste lore legendario N1ko hau amagozta esperientzia gemelo de forum, Bale, hau da habilidad pasio bat. Azen bat edan behar gehiago magia botatzen eta eskuz esku borrokatzen igotzen joaten da hau. Eta honekin aurrera joango gara. Ezen bar duzu esketan jarri nola zen, txinurgle, eslanez, orkoak, gizaki muskerrak, gizaki animaliak eta bat, eta ateratzen zentz. Baina inoiz ez dakigu nola atea daiteken kanpaina. Bueno, izatez froa kanpaina izango da, ez dakit jarraituko den aurrera berarekin. Ala ez. Sekulako sargori egiten dago. Baina beno. Bai, guazen mank. Katai ondoan. We will show them, brother! We will show them all! This is my destiny!
Vale, beraz, Valkyaren antzekoa, baina zentzen armadarekin. What is thy will? Soaz. Siphon power! Barrura eta... Borroka, da. Zer magia dauka. Eta lehenengo batalla denez, beti jokatuko dugu. Joango marko gara korre moduan aurrera ez daukagulako tiro egiten dituzten unitaterik. Bueno, alere distantzian ez dakit ni oso usatxonak dituzten. Deabroak badaude, baina horretaz aparte. Vale, asaltzeko apur bat. Hemen daude barbaro normalak, eta hemen agertzen dira bizitza, hau da, euren bizitza barra. Kasu honetan, 7020 puntu bizitza dituztenak. Geuro daude zentzekoak, 7020 puntu dituztela, baina aurretik daukate eskutu moduko bat, eta eskutu horiz suntzitzen ez duten bitartean ez dute minik jasaten. Erlariak, engendroak... Kortik... Aktibator, bilitz... Hor, eta salditeria... Ah, bale, hau dira salditeria agakabazenaz... Eta... Bueno, elite... Gerlariak... Habek dira... uste dut inperan zeuden bi anai... anai handia zen apur bat, ba, ikusten duzun oso handia, eta, bueno, burbuin ezagian ezein beste, eta bere anaia... Ba, berdina baina alderantziz, oza, ezen oso boteretsua armekin eta bar, baina majerekin trebetasun handia izan nuen, eta zentzen zerbitzari bihurtu zirenean, ba... Zan dezakegu fusionatu egin zirena. Eta orain... Hongo gara... Aurrerantza... Lasai askoan arrokeriari gabe. Eta bet... Batzuk beste batzuk baino defentsa gehiago daukate. Gara apur bat astoratzen etzaiak, apur bat posizioa galde zaten eta bat. Eta denbora guztian mugitzen, gu gerturatzen garen bitarte. Billy.
Dios mío, un día sí que te decía, boludo. Sube corta. Estás tirado aquí, ¿eh? Or. Finch's boom. Vale, indígenas. ¿Dónde saqué War? Horrokatik irtetzen esan desuen moduan hau joaten da pizkenaka betetzen. Horregatik zentzen kontra borrokatzea batzultan oso aspergarria egiten da. A ver, sube Juan Ortiz, me cede. Juan Ortiz, sufrí tu apillaba, te da unidad a Elite Escuadra. Sube Juan Saite, este hoy. Tecnología. Share those secrets. Village the Curseling. Magia verando hago. Master, let. Cathay will reclaim us. Village.
that of Misrule. Magic and Misrule are mine. Su imagen se entra tu besara. Zentzen korrupzioa eskintzea ere ez dago bat ere txartu. Ah, diplomazia ez dugu begiratu, jaiteko zentzuk ditugun inguruan. Miao Jing hortik ere dago. Kaosi txak ere bai. Hain joango beharko ginateke kaos... Basati en contra. We must use all means in our rise to dominance. Find us law to make certain our authority is unquestioned. Vale. No, Jekin. What does my fellow lord desire, I wonder? Does it? Witness the power! Oh, no run. Marauders, oh. Enter then. Are you after a drink? A the tribe consents. This is all to my decision. Gutxiago. Good. Now we see. Thralls. Bow to me. Onantza horiek ezak izango dute eurekin, baina beno. Occupy!
Star of Misrule. Diegena debe tiendo algo. Bueno, mi Aoji ninguno le está en alguna vida. All puppets. Celestial, the dragon blooded. Are you a god? Está en combate sangre en esa mañana, bye. Setioak ez ditut bereziki, bueno, ez da setio bat, setioak oso txarto jokatzen ditut. I am channeling. My plans come to me. Pero ese rico es algo hago. A ver, Argazki polit esan daiteke hau, eh. Zentzeko saldunak sumendi baten ondotik gaten. Chaos!
pazientziarekin. A ver. Hori da. Txakurrak etorren antz. Zein momentutan lortu duen mensaldi bat. A ber, zu. Chaos Sorcerer! We need food, fur, clean magic! Hauek dira agian gogorrena. Curvador. Chaos Marauders.
after a change! Finch's will. A ver, oregin dezagete sekulako lana. Change us, marauders! Kill them all! Chaos is magic! Batalla Eurasia. This will only extend my power. Village the Cursling. The gods smile.
misrule. Garrantzitsuak dira guretzat. We require more vassals. Claim or take these territories so we may erect dark fortresses. Alright. We can barter for the souls of those. Village and tavern. Fuiza Kalos. The power of stench.
until you die. It was my plan that gave us victory. Onwards, big brother! Move faster, you fool! You need a boon beyond your comprehension. Never stop! Raj Arbu! Despoil and ravage. I foresee destruction. Northmen come. Yes, yes. Botxako negoteaz grazia burrik ere egiten. Witness the power of
village. Lumbering oaf, do stop your grunting. We shall weave the fates. War is close, little puppy. My purposes. They think of me as a rat. I'll show them. I know all. You dare forward unto slaughter. Dirua beharrezkoa dugu. Western Mark pikutara. Let us corrupt. You have my promise. Village and tavern. Ah, es que hay un acabo de oro. Oh, son dos. Ah, es inclana. Es que hay una clagunisa de TV, tío, eso me sé de garriada. My research is complete. Great. Magic and misrule are mine.
foresee destruction. Bow to me. You need a boon? We shall weave the fates. Onward to destruction! The Puppet Master! Yes! It's neat. Hor egotea zakitoen laden edo oso txarra den. Ba, bueno, lagunok, hau izan da dena, ez dut guztu gozien zaizuela, eta urrengoan gehiago, agur.